Bueno, niretzako proiektu hau oso interesgarria iruditzen zait, jende helduekin edo edadeko jendeekin lan egitea, ez bakarrik dantzan kontuarekin, baizik eta ere humanitatearen kontura ikusita, ez? Azkenean nahi edakate bizitza, o bizi dute, ez, asko, eta orduan dazkaten esperientzia, dazkaten bizipen horiek oso iruditzen oso interesgarria direla, eta gaur egun gizarte hontan, ez baduzu produzitzen, ez duzu balio, orduan, residentzia batea, edo, han usten zaie, ez? Koreografiak haientzako, batzutan esaten dute, hau zaila da, ez dakitze, hau baina, azkenean haiek ikustea eszenatokian eta duten zea hori, iruditzen zaite interesgarriena, ez? Eta egia esan da, dala lujo bat, ez? Bai, imaginatzen naiz, ni 70 urte ditudanean, edo 80, edo eszenatoki baten, bai. Dantza asko gustatzen zait, eta antzerkia bai, maite dudala bilak, ez? Eta bai, ni ez naiz jubilatuko, argi dakat.